Gaztellerue, ba, 62 urte beroiko txuz. Bai, nik gehiago, 64 bero horrek Gaztelleru, gero horrak uza jenti berri. Batzu itxosora, itxosu itxegona guztan horrak aberaztu dugu guzturize. Horre dira zuitxe dugu guzturiko herrize. Zan restorako estazioan onduen, da zuen jetziek, hori zen etzien beste urte dugu, eta sortzi urte, berrogei batzu, detorze kanpoko jenti horra bierrien. Estremadurakoek, Andaluzek, Zamoranuek, Leonekuek, eta Soria eta klase guztikuek. Horrek etzik entzuzen Gaztelleruek obreruntza. Persona honak, hemen egunik edanak edukatxuzien, euskaraz bikezi dugu eta finetiz. Finet. Andra eta Bixon da danak eta horrek erreze ez duen berantzen gorantz. Finetiz. Danak itxosora juteko igual kapitzen aritxe erregalu geruen, enbarkateko, da bestik Ameriketara. Jente asko. Hamine, baserrezen gelditxute zan nagusizena, baserrezegaz. Da bestiek bizimodu bat arabibien, altan lekuen. Geuretik joan betxu, urrun oizun barik, iru bixon, neskak hemen gelditxu zin baina. Eta erregalu horik eitzen zen komuninion egunien? Bai. Zer klasetako erregaluek? Ba, muñekak, erropak, erantekuek, erlojuek. Hori ziztezan ja, lo más de lo más. Eta nortzuk esaten zen horrek erregalu eitzen zauinak? Ba, zeure leguzuek edo zabak edo familitzik. Atxibitxi badeko zu. Eta horregunien nortzu zuten ziren Elizera familitzik? Danak. Baina gero, restauran batera jateko birrien, etzin jana. Danak, Elizera zuten zin danak etorten ziren? Familiko bai, etzin gero jana. Eta zer ataraten zen horregunien jateko? Hene ba, oioskonak, eukitxe mazuen oioskonak. Etzien eukitxe normalien eukitxe zine, ze generalien antxine etzine otzak, genero, Txarzi hiltxe zendulako, oiosko eukitxe zenduzelako, arrotzeko eukitxe zenduzelako, pastelapen, niako korten, brazogitan uek. Nire amartisti zen, brazogitan eukitxe. Zer etxezan eusueri bebai, ze txarrizen etxezan inbe, mortzirek ordezkuti ez esatezan. Zuk eruten zuen eusukiltze banin txarrizek kartetzun zuri, eta orduen baserrizetan alkar ondo hartzen zen. Baitxe, okitxe ben ermendadi esaten zen bebai, egoten zen, ganadu bet hiltzen zen, gaur seguru eta orduan zen egoten zen. Orduen neure baserritarrak hiltxe ben kota bat. Ordain dute ben, da bat, egote zen presidente, diru gorde eta hitxe ben, olako zeuze pasaten zaneako. Dute zen, alkarri asko lagunduten zen baserritarrak. Bueno, gaur gari jotak ingo guz fulano nien albuen, eusuen, dana joaten zinera. Gero, zuena, edo bestinera, alkar lagundu. Bueno, datorren hastien, honek eusek tabernak, gizonak atlaten zen, honek eusek tabernatan, behoren zen, martitzen nien zaitzik esku ez mendire, egurretiko eta baitxe eta egurre ekarten. Igual dute zen, irukarru burdizek, irukarreteru, alkar, ari izatezan, zuentzako, beho. Igual beste egun baten, niretzako, guztetzen, alkarri lagundu itzen zin baserritarrak. Baina horretan, beste batzuk, igual errezetan horriko zin, ez da, baina alkar lagundu itzen baserritarrak, Gurdien zatiek atzekoari kamie, urdi kamie, edo gurkamie edo. Gurdien kamie, dana izan zegu. Gurdien kamie, danari. Atzeko aldi. Gero, irizek dute bina, zera, partikie. Partikie. Kamatik bustarrire doan zati, ez da?
Ardatza esan zen. Ardatza esaten dotzezue gurpilen arteko olari edo. Egurre, laruna, burpilin sartun de. Hori de. Ardatza esaten zen. Ardatza, hori de. Are, zera duna horrozizek. Horrazizek. Justo ardatzan gainien, dozenak ez da. Ardatzan gainien. Kabien, zeran kabien ganien, edo azpizen eute bien, erdi ingeruen, horrazizek jagondateko. Astuek esatzegu. Astuek. Burtolak, esatzegu burtolak. Burtolak. Horrek izaten ziren bedarrak igeroteko eta, ez? Bedarra euteko, do satza, do bedarra edo, gauze. Hori de. Burtolak. Burtolak. Aldamenak? Aldamenak eta burtolak. Aldamenak ziren horrek, aldamenak ziren alboko zerak. Gero, aurreko palueri? Espatie. Espatie, horreri. Atzekueri? Atzeko taketa eta aurreko espatie. Eta bien bitartien joten zarari? Gun nardaki izantzako. Nardakie. Gailurre, batzu izantzi gailurre bai. Gailurre. Zurrune bai. Baina, geuko nardakie. Eta zelan eitzen zen prozesinua? Portxu zer ataraten zen, nok ataraten Bueno, zagoen? segun anderuek, San Juanek ekibazen beran anderuek. San Juanek ekibazen anderu solteruek, mutil solteruek. Da, Jesukristok ekibazen eskondu. Da, Doloresik eskondu ekibazen. Orduen, hiru figure ataraten ziren? Hiru figurek. Eta erropak zelakukaz urteten egin gizonak anderuek? Jantzitxo, orduan elegante, traji ez da, elegante. Traje espezialik egoten Gero zen? korbata baltzakin. Orduan beti zezen korbati baltza, en general. Da, arkondala zuriz eta korbata baltza. Orduen tragikaz eta... Bai. Eta prozesinuen aparte de santuek, inor gehiago zuten zen, santuek anderuek eta nok hartzi zagoen parte gehiago? Herri danak, dugu abestuten, euren santu natzetik, abestuten. Kurtzi eruten izen zan orduak, klaro, kurtzi torre danak eruten izen diez, horren orduko, abadiek eta mutile jantzitxe eta gero hiru amaberkine, eta gero Maria Magdalena, Beronikie, berane irudizegaz, amaberkinenagaz. Txopike, para egulie dien, dakotatzen moten manien, una, urtiz, un porto egiten eta beste porto egiten ez da, eta torre hona, danen. Atrapeten, arrapalanan joan da, atrapeten basu, zeurie. Danak atraparte? Bai. Eta hor, mutilek eta neskak jokatuten izan da hori batera edo mutilek batez? Ez neskak izan da parte. Aparte? Aparte, bai. Gero neskak parte izatzen. Eta txopinke ze joko gehiago egoten zen? Kuik ere bai, kuik izan da. Eta bat, holan, begita bat agot zaulan, da ez digizka bat egin dauzutu, supundutan. Da zirtu bat egin da. Eta gero hor, atrapaten izan dagoena... Bai, hain ditu besti libre, begin dut zola libre. Eta hor, konta edo zeu zeritz izan dane denpori moteko... Amarre arte. Bai, kontatzen zen, amartien. Altuen kontaten zen? Bai. Horrela bat ez egin, bero lan, bakute, bate horien, da nire altzupa eta bestiak zinatzen murlagunde. Eta gero ez dugu saltaten. Eta kondazioa bizita eta saltaten da. Igur uru saltak eran behen, berazko zitxago eta zinek gantxean, da ziren ikeran ganien da. Hemen, horri beste bate, gerrien etzen onduen, olarreta da. Bat olarreta bi. Gero hemen horri gorako bete geize. Beste bat urrien amasuntxe. Gole barra beste bat. Beste bat gokotza barri. Arritara, ugarane. Gero gole barrak izan diez, asko. Bat, bi, hiru, lau, bost etxe, sei etxe. Gole barrak izan diez. Orduen dana hemen inguruen... Danak, honek danak, nineku... Berroi urtera nire letxek ez dut ez dut pixurti.
Eta gero, umiek zelan jazten ziren, eta izo barri zelako ropak imitze izan datzi? Orduen? Orduan, imitze ziren, lehenango kamisetatxu bat imitzitzen arriskue barrutik. Ez dizion urrutu, gero jatzazten kamisetatxu, gero faldoier, honek imitzitzen amarra intzen umie. Ingolez libre barik, orduan amarra intzen. Faji, bizako nare sosteniteko, gero eure garbitzu izinik, gero ziketu izinik, bueno. Abeneko jera honatik bizi izan nire bat, atxineko arrote gitarrak. Eta beti gitxona behatu tortzen jero ditzena. Ez dut jakin zeuro duen da, ez dut errojo egita. Horre ditzen, errojo handik eta herri guztetxik entzuteko moduen. Zeuro duen, behatu ez ziren, zera torri. Hori txisten modu, txestengo da baiako. Kontak izuntzak epiko jentik. Eta horregaz, erlojuegaz, gentiek edo baserrizetakuek giete esan dien jakitzeko... Atxio, diak urde dukote, gure etxe defuntuen. Azpegak baten, igual basarra juen. Da, bai euskitxik egin, baina... Madezako erlojuen, kodu zerrabizek, erabekek, ez zena jundide, ero hortzitxik egin. Bai, da gero urte askoan geldi egon da. Gari eritia ez etu osuz. Joten be baitxe. Joten be bai? Bai. Joten be bai. Gure gazte borandanak oteza. Zesa zoiten eriten da garie? Garie negure. Novembre bulti da. Otubria. Urri bultia. Urrian. Urri... Junioen, akabue, julioen. Orduan eren garie. Bai. Otubren erain, eta batun junio. Julio. Agustunjo. Agustunjo. Goldatut, goldara bertara, goldature botatezan azize eta gero nazteu. Eskure? Eskure bai. Eskure botaiten zen. Gero gariena da galtzue. Galtzue bai. Eta hartoana, lastue. Lastue. Bai, ez da. Garie ebaiteko, kodaina edo... Lehenengo kodainekaz. Lehenengo zerria. Zerri eta kodainek bai gonzi. Da gero agertu zen... Makina bat. Makinia. Idizekaz. Idizekin, ibiltze zen. Basatoste, izaten zan gune... Basatoste, bai. Juten zan basora, daitzen zan tortilla eta txokolate. Tortilla eta txokolate, bai, itzen zan. Bai, basuen, itzen zan. Kuadrian joten zintzien? Bai, mutilek eta neskak. Mutilek eta neskak. Bai, basatoste. Gaztiek, baina. Ba, gaztiek. Hori da. Bakarri gaztiek. Bakarri gaztiek. Batzutan baso batera, beste batzutan beste batera. Baina honetan basuntan, honixetan. Hemen herritik ur, ez da? Arratzaldin juten zan, etxe zen basatuzte. Eta gero gauerako bueltau. Gauerako zera. Hori da. Menduak egiten zen du esan zuen, mendak, edo mendatu. Goetxe duntuta, aixo. Bai, Mendatu da. Zesa zoitzen, egiten zen duen menduen? Ontxe, si. Urdu barrazen. Brota orduko, xetinez. Brota orduko. Goixe bez, goixe itxe maso. Otzak mendu igertitzen dira. Claro. Otzak aztegu. Onbideo brotan izire, brotan dauni. Bai, ba. Zer lehitzen zuen, ebagi? Astiletu. Astiletu. Sartu nirrezin palotxue. Gero, azala zera ikentzen zuen mendu, zeri razoneku ekarri, bai. Eixi da madezi lo mismo. Hori da. Debe bizu kutxilio, zorrotza, azala esako mugidu bihar. Azala. Esako mugidu bihar. Barruko etxik zuar dure. Barruko hasta, hau ganeku, azala zeman danditxo bitxau. Sartzen zugero, beste azala zen bizo. Da dikelatz. Hori da. Eta gero izi? Gura izan dut izan dut, pinueli. Askoria zein zera. Tomate latak gero, untzi asko zitzen mini. Pinu dize. Bai? Da pinu botin dugu, legarra. Bai. Negarra, pinu zen. Bai, negarra, hori da. Da, aixaz. Bai, bai. Lan nago, lehen nago, zera izan zuen, pekotzagaz. Hori entzun da hondik.
Bikotza, da saku ez tapa. Saku ez tapa. Tapau. Horre esate baterako esan zentun zeupa, gerran bombardeuten da silo bat dagoela hor. Kaminu du, baina bera errakatu da, errakien, geure partera, esaten izan arte daula. Nire ama eta besta izte bat amen lotu zin. Hori da. Eta horrek, juten ziren silora? Horre pasazio non zilun. Auzo guztiko jentie joten zan horra silora, bombardeu egoten zanen, eta... Nire ama eta nire ama maiztio, zino, bai, horko basarriko gupe bai egon zinantza, amak esaten zehonez, han pasaten. Da ona etorzi ninin, gabain zeun diren, etorri, ordutxo katillo zu atrapa enzeuen honek. Amak esaten duen, hau danak pinek edo, fusilenak edo eskatza baita eta tipe gota eta... Baina. Soldadu du bitzetze guztitzen. Franco zazien hemen, gure abuelak eta neuk kitzen genduen errezino eduizen abe. Ni estudiantu nintzelako eta beraia zarazalako talako ogitxu eta moten euskuen errezinue. Baina. Ogi baltza. Ogi baltza. Talako horretxikitxu eta. Errezinue. Non hartzen zen errezinue? Hemen berton, angiribiden egon zanten daba Madalena. Madalena. Bai, da hortxeke hartzen gendu. Tola hartzen zan, ez da? Horrezten eben, da horrez egiten gendu, horrezik. Hori da. Ezen zuen ama, bendeji esaltzen joten zan? Bai. Nora bai, Egunin mundekara. Mundekara? Mundekara. Astugaz. Astugaz. Otzaratan. Otzaratan. Erute ban esnie, egoten zanetzin terrin bet, edo bi, edo bat eta erdi, edo erdize, zebize batzu txalak giltzekoten bazien, bestik ez bilukitzen esnerik, eta holan juten ziren. Da gero ba, injeza purbe, patata purbet, eta danetaikue, arrutzepe ziene, banajan biherriene, iguala zeizen artien bizan, eta beste laurek, dozenatxu egin dozen izaltzen. Aregaz azukeri karteko, horizu karteko, abarketak unintzako, berak esate ban politxo bat. Claro. Oingo aztien abarketak horrein mitzatez zuri zintzute zein. Aportute dekotaz, itzatu tokate oingo aztien, zuri datorren aztien ia itxen batutez. Alaintxe izate zen. Orduan hemen denda bat egon zan danerako. Lego ultramarinos estilokue. Irudenda begozien, Irudenda begozien, Aspen bertan. Aspen bertan, tontorrien bat. Gero beste bat egon zan, konpitzizekue behan bezaldute zinuzek. Baina bat egon zan principala behien, bueno, han surtite bien telak. Izerak etxeko telak, erropak etxeko telak, arkondarak etxeko, prakak etxeko, maonak. Ingeru guztizek. Bergaratik etorte zana ezer piezak. Izera piezak etorra, Jose Torra esako zerrona, da txapelak, baina daneteko esatzen txapinek atutzi due, baina zer zena, daneteko. Abarkak eta orduen sasoien... Abarkape bai. Abarketak, zapata botape bai, bortzegizepe bai. Bortzegizepe bai. Txapinek. Danatari. Dana, zerbizu guztizien. Zela non konizena den da horrek, oin arte berba zibili garena? Ultramarinue. Ultramarinue, zela esate zeuntzien? Arginzoniz. Arginzoniz. Gu brolianeko izaten, brolianeko. Dendie, brolianeko. Baina, atxine. Gero arekitxibinien. Geu guion artinen noe. Erundin bero. Abai, Geusen hermanas filibio. Gero hermanas filibio. Antzine, erreko izien itxagoten, hartu ketin zebak, ezikitu etzeko, heldu. Itxo zoti da torrena? Hori ferra izie, freskotuteko hartu, Fresko, ez da? Bero goten danien. Orduan etorten dana? Bai, itxosoko izieton danien, ferra izie. Hori de. Denbora berdi dau, hori bai, denbora berdi dau txarra da nien. Bai. Denbora txar eta nien. Gero denbora berdi diku, hori bai entzuti badekot eta esan be bai entzine.
denbora txarra da unien, Mendalbarko izi dator, Mendabaletik dator aizie. Hori da. Hori galer nahi ba, denbora txarra da unien, berue, da unien aizi burteten da unien, da galernie, berue eta aizie, da unien zaten galernie. Ebuski beru da unien, bero da unien, hamen egoten dana, ez da, eta nahi zelako ebuspitxak hori dago, hori bai. Ganadue megiduteko kordela, ibilterik ezetu duzu? Bai. Oin beha hortxe da kordela. Bai, eta zela megiduten zen ganadue kordelaz? Lau hartan ahazten da, lau terdi, bost derdi, sei txerdi, zazpi txerdi, sortzi. Hori da. Eta megidu eitzen jakon zer kaderie eta... Horreri asturitxe. Asturitxe. Bai. Apatxan ganin hasi, da goiko kurtzera. Goiko kurtzera. Hori astueri. Eta behizeri? Behizeri ez bultia, zintxu hori, garritzen bultia. Kukue entzuten danean lehengo biderrez? Ba, gehilua portzio nokio esker urte gutxin ez dela baldetak. Hori, ez da? Kuku etortzen da, martizene eta lauti bostera amenaz beten da. Baina lehen asko eta eurton begitxi. Bai. Gitxi, gero gitxi hau entzuten dira. Lehen igal guztize beteri kuku zarati. Bai, ez da? Bai. Kuku sortzi gunien edo bilizan eskolara, edo ez da izan temporan. Eta kuku baino zaba ikesi. Namo solupa, hain beden poran ibilizan baina, beran hau ukali baino zaba naki. Así que... Hori de. Dehoritxe zen, maitzeko doratan, errezailue, errezaitazan zapatu guztizetan, eskolan, errezailue. Bai. Maitzeko doratan. Da gero, ez hori, han, bai nesak eta bai mutilek, bertzu gota bierra gotezan, amai birkinegi. Bai, Bai, bertzu gota bierra, egotezan. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guer nahi. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia. Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu. Jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea. Eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatik